Bueno, sorionak, garaipenak gaur Legution, esprintean, karrera oso arraro batean, azkeneko aldian, Gurutzetan gora ikusi dugu nola Lasterketa oso apurtuta zegoen, baina gero hemen tropel bat iritsi da. Nola jundira azkeneko kilometroiek? Txistona izia zeon da lehenengo gueltan bezala azkenen dena juntatin geha. Eta nahi bai izan diate azkeneko gueltak endin duela, orduan hor pixka testutu inbarra izan dut. Eta azkenen iziola eta aurren parada egon da, eta denak batea jatu da. Esprintean goraka gainera, gorra zen, ikusi dugu zatika jo duela, gero abadino, eta zu hor, eta azkeneko 150-200 metroietan jo dezu, eta burua ez dizu inorrek kendu. Bai, hola esen oso gorra esprintea, baina, bueno, ikusi tutea bukeran bestek ese indiala, eta hoxen, beta nio. Zorionak. Eskerrik asko.